Kaixo, Beñat Iturrioz naiz eta pelikula bat egin dut. Enarak du izena eta izen bereko musika taldeari buruzkoa da. Bueno, filma ez dut guztiz bukatu, baina fotograma batzuk erakutsi aldizkizuet. Enarak 1977an sortu zen, eta pop, rock eta psikodelia kantuak egiten zituzten euskara hutsean, non eta frankismo betean. 1979an viniloa grabatu zuten. Bost urtetan zehar hainbat kontzertu eman zituzten Euskal Herrian zehar, baina guztietan esanguratsuena, 1971an Larraitzen jo zutena izan zen. Bertan, viniloan jasotzen diren hiru abestiak jo zituzten. Ama, Solferinoko itxua, eta Baina ez. Jaialdi hartan zerbait gertatu zen, eta ondoren, Enarak betirako desagertu zen. Bi mila eta hogeita hiruan kontzertu bat antolatu genuen, berriz ere Larraitzen. Eta bertan, hiru musika taldek Enaraken bertsio bana jo zituzten. Amorante, Rudiger, Gau ilunean zerua, eta Lier. Kontzertua grabatu egin genuen. Grabazio hau eta Enaraken vinilo zaharra baturik disko berri bat kaleratu dugu. Disko hauxe. Eskuratu ne baduzu, bilatu egune honetan. Edo hemen, nonbait.